Kaixo adunako irakasleak. Gaur erakutsiko dizuet irakurle digitala nola instalatzen da zuen ordenadoretan. Hau aniztasuna eta inklusioa lantzeko dislexia dutenak, edo ikusmen urritasuna, edo ikasleekin irakurketa baita ere landu nahi baldin baduzue bestera batea edo. Hasingo gea orduan, askar. Bueno, bideoaren azpian jarriko dizuet enlaze hau, zuek enlaze honetan sartuko zeate, eta horri honetan instalatzeko emango jozue hemen añadir a Chrome. Bai? Hemen añadir extensión bene irakurle digitala eta ja hasiko da instalatzen. Hau ateratzen zaizuenen hemen aktibar sincronización honek kaso ez egin. Hau itxi eta hemen ikuste zue puzzle bat gora nola dagoen horre emate baldin badieu, baina instalatuta dago bene irakurle digitala. Eta txintxeta honei ematen baldin badieu, fijatu iten dugu, ikusi hemen atako da. Beraz, interneten zaudetenen edo Google Drive baten, hor eskubitan beti ukiko zue irakurle digitala. Guain ikusiko dugu, pixka bat nola funtzionatzen du. Adibidez, irikitze baldin badeu dokumento doc bat, hemen emango dugu, ikusiko dugu zer dakagun hemen, adibidez, irratsaio hau adibidez, ez? Orduan, irratsaio hau irakurtzeko, hemen goran esteka honei klik emango dieu, bai? Eta hemen goran atako zaigu, bueno, ikuste zuen, hemen atera da, barra hau atera zaigu eta jartzen du hizkuntza, euskera edo gaztelera edo ingelesa. Kasu honetan euskeraz dago, orduan euskera utziko dugu. Gizonezkoa edo emakumezkoa, gizonezkoa. Abiadura, nahi badeu azkarrago egin edo, hor jartzen dugu azkarrago edo poliki, 110 emango dugu. Eta hau jarraitua edo hitzeziz, jarraitua. Orduan, hasteko, hemen ezkerretan, emango dugu, diskoi bezala play emango dugu, eta hemen barra bat atatzen da, eta hasiko da. Berritxu irratia, 26. saioa. Sarrera, Uxue eta Peruk. Hemen goran, ezkerretan, stop emango dugu, eta nahi bazue barra hau, igual komodo goien zaizue, hemen bera jeste baldin bazue. Eskubitan da honei emate baldin bazue, hemen bera jesten da. Eta aurreratu nahi baldin bazue, kasetetan da bezala hemen eskubita aurrera eman, eta aurreratuko du. Sarrera edo atzera. Eta ero hemen berriro, play eman, eta hasiko da. Sarrera. Peru. Egunon lagunok, hemen gatoz 26. irratsaioarekin. Bueno, besterik ez. Oso erresa da instalatzen, esteka horberan eukiko ezue, goixe egin, eta ja eukiko ezue ordenadoren, beti irakurle digital hau instalauta. Dudari baldin badezu edo, lasai idatzi edo esan. Bale? Bueno, aber nola moldatzen zeaten, aio!